Euskal Herria enbilduko ordezkaritza bat batu gara orain auzipetuekin, gure babesa adierazi dugu eta bat egiten dugu bere egiten duten irakurketan. Zoritxarrez ikusten ari gara azkenengo urte hauetan eta etorkizunean zoritxarrez ikusiko dugu kalean galtzen ari diana eta kalean gizarteak argi-targi daukana beste etapa berri batetan gaudela, nun lehentasuna mota zaio bide politikoari horren kontra jotzeko modu bakarra ilegalizazioen eta auzipetzen bidea hartu duela aspaldian Espainiar Estatuak. Ikusten ari gara prozesua usteltzea nahi dutela eta ikusten ari gara beraiek ere argi daukatelako Katalunian momentu honetan ikusten bizitzen ari gana Euskal Herrian ere oso posible dela errealitatea bihurtzea eta zentzu horretan behin eta berriz adiriri dira aurreko etapara bueltatzen, behin eta berriz nahi dute denek kriminalizatzea eta konkretuki gai honetan politika eredu bezala erabiliaz nahi dute kriminalizatzea. Ez dago Florena Garri esan duen bezala, ez dago herrikoen epaitiketan ez dago finantziazioarekin inungo loturarik, ez dago demostratzerik ezer, eta azkenean aktibitate edo ekimen politikoa da nahi dutena kriminalizatzea, eta zentzu horretan uste dugu Euskal Herriaren etorkizuna baldintzatzeko aleina diala, eta Euskal Herri osoari eragiten diola. Uste dugu, beraz, eragile guztiak daukagula parte hartzeko beharra eta obligazioa.